Enpresa txiki eta autonomo batzuk dagoeneko digitalizatu dira, eta negozio aukera berriak lortzen ari dira. Gainera, lehiakortasun handiagoa dute, eta harreman hurbilagoa eta zuzenagoa bezeroekin. Adibidez, Adrianek sare sozialetan aurkitu zituen Ainhoak diseinatutako arropak, eta orain denboraldi guztietan erosten du zerbait. Duela urte batzuk, Nereak eta Mikelek irira bizitzea joatea pentsatu zuten, beren laboreak etzirelako errentagarriak. Gaur egun, internet bidez saltzen dituzte beren produktuak, bitartekaririk gabe, eta margina asko zandiagorekin. Ez dute herria uzteko inolako asmorik. Eta herria gero eta animatuago dago. Bizilagun berriak etorri dira, naturan bizitzeko ametsa betetzera, telelanari esker. Izan ere, orain enpresa askotan urrutitik lan egin daiteke, odeian jarri dituztelako beren produktuen inventarioa eta bezero zorroa. Gainera, odeian lan egiteak segurtasun agitzan dia ematen die enpresei, datu guztiek dituztelako segurtasun kopiak etengabe eguneratzen direnak. Administrazio publikoak ere digitalizatu dira dagoeneko, eta horri esker enpresek errazago egin ditzakete beren kudeaketak, azkar, segurtasunez eta desplazamendurik gabe. Abere saldoak ere mugikorrarekin kontrolatu daitezke gaur egun. Inaziok esaterako berehala jakin dezake behi bakoitza non dagoen. Laister, zintzarriak historiara pasatuko dira. Negozioak aro digital berrira egokitzeko unea da, evoluzionatu, bizirik irauteko. Iris, Nafarroako berrikuntza digitalerako gunea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.